zazpigarren ariketa honetan eskatzen didate zenbait ekuazio ebazteko. Hala, ekuazioak oso errezak dirudite, hemen egin behar gunukena da, isa berzei berdin irurogeita lau, eta, beraz, isa izango da, zeigarren erroa, irurogeita laurena. Hau, zenbaki errealekin egiten ariko bagina, honen emaitza, bi izango litzateke, besterik gabe. Baina gu badakigu zenbaki konplexuen kasuan, zeigarren erroa balin badukat, honek, zei emaitza eduki behar dituela. Eta zei emaitza horiek lortzeko zer egin beharko dut, irurogeita lau idatzi forma polarrean. Irurogeita lau forma polarrean zer da? Pues bere modula da irurogeita lau eta bere argumentua da 0 grado. Eta orduan lortzen ditudan zei soluzioak izango dira. Guztietan modulua izango da bi. Zeren modulua beti da, erroa egiterakoan lortzen modulua beti da zenbakiaren modulua. Zenbakiaren erroa barka. Orduan, zeigarren erroa irurogeita laurena, bi denez, emaitzaren modulua izango da, bi, kasu guztietan. Eta, angelua zein izango da? 0 zati 6, 0. Eta gero, zeigarren erroa denez, irureunda irurogei zati 6, irurogei gradu. Osake, irurogei gradu gehituz, lortuko ditut beste soluzio guztiak. Eta, hauek izango dira. Eta ja, ebatzi dut ekuazioa. Zei soluzio daude, ekuazio honentzat. Ondoren daukagu beste ekuazio hau. Ikus dezakezue hemen, hau bigarren mailako ekuazio bat dela, baina koefizienteak ez direla errealak, konplexuak dira. Baina berdin-berdin ebazten da. Zeta berdin, lau i, geiken, erro. Lau i, berbi, bueno, minus lau i berbi, baina berdin da. Ken, lau, bider bat, bider, minus bost, bergatu, minus bost. Zati, bi bider bat. Osake geratzen zaidana da, laui geiken erro. Laui berbi, edo, bueno, minus laui, esan dugu bezala, minus laui berbi zer da? Amasei berbi. Eta iberbi denez minus bat, izango da, minus amasei. Eta hemen geratzen zait, gehiago gehi, zati bi. Osake geratzen zaidana da, laui geiken erro lau, zati bi. Oseake, laui geiken bi, zati bi, osake soluzioa da, bi geiken bat. Orduan, bigarren mailako ekuazio hau nola ebazten da. Betiko formulara biz, bakarrik, hemen dauzkadan zenbaki hauek, ez direla errealak baizik eta, konplexuak dira, eta emaitza konplexua da. Baina berdin-berdin egiten da.